Bueno, betiko moduen jaiek oso ondo egon dire, eta jente guzti, edade guztietako jentearentzako, ez? Horre zapatuen umen jaia oso ondo egon zan, eta gero berbena bai, ez? Bariku gaube eta zapatu gaube, batez gazte jenteari begire, jente asko, giro oso ederrean, eta gero guztetan jako guri eguerdiak mimatzea bereziki, ez da? Orduen bai domekan eta bai zapatuen, bai atzo domekan da gaur San Martin eguerdien ikusten da, ez? Hemen giro ederra dagoela, ez da? Eta, zentzu horretan oso pozik, jaiek oso ondo egon direlako, eta gero beste alde batetik, ez da egon ezelango eraso ez jarrera matxistarik. Eta lakra sozial horren aurrean gu zuhurtasun handiegaz egon gara, sarriten lakra hori agertzen da jaiguneetan, ezta? Eta, zentzu horretan, soion ez da egon ezelango jarrera matxistarik, zuhurtziaz egoten gara, zerbait gertatu eskero, errotik berehala mozteko, eta hartu behar diren neurriak hartzeko. Baina zentzu horretan, zorionak edanok elkarreri ez dalako olako ezer egon. Eta, jaiek amaitzeko, datorren zapatuen, amaseien, egingo dugu herri baskaria, ezta? Eta herri baskari horregaz, errematea egingo dugu, soiliotarrok gaure juerga partikularra botata hasiko gara baskariegaz, da, goizaldeko ordu txikitar arte, gaure juerga partikularra botako dugu.